Ondo, bueno, lehenengo eta behin, erabaki eta azkeneko 30 segundotan Gipuzkera zitzen gotela, ze lasartear bat eta gero eta erdi lasartearra izan da, eben iparraldeko ikestet ikusten behira mantentzeko ere, orduan sentitzet exotismo falta. Bestale azkena da, eta ekipo lortuko dugu. Ia ez da oso txapaluzia. Nik hemen esplikatuko da pixkat, titulo pompoxo honek esaten duna, hoxe. Bertsolaritzan transmisioa lapurdin aipatuko labur-labur, eta gero nahiko nuke ikusi, edo ikuserazi, edo danon artean ulertu, ia horrek talde identitateen eta identitate individualen eragitean bidez, euskara erabileran eragin edakano ez. Bueno, nahiko akademikoa da berez planteamentua, alegia testu ingurua eztabaida eta ondorioak, ez da oso postmodernua, baina saiatuko naiz arina izaten. Lehenengo eta behin ikerketa hau zeatik, esperientzi personal batetik dator, nire banaiz Lapurdiko ikastoletakoa txikitatik, nire banaiz bertso eskoletakoa txikitatik, eta nire gazte garaian oso konstiente nintzen, bizipen horiek bazialan ere identitateen eragina zekaten zerbait, eta sare sozialoi bazalan niretzako importantia. Baina gero Euskal Herritik kanpoa junitzen bizitzea, eta hortik perspektiba berri bat sortu zitzaiten, eta oraindik eta importantzi eman nion ni nitzana esplikatzeko eta nire orduko jokabidek ulertzeko, ze eragin okizun horrek. Eta bestetik, soziolinguistikan pixkan ikasi alao, pasanitzen gogoeta horiei beste forma batzuk ematea. Bueno, berez ikerketa baten emaitza dira, ikerketa eremua, esan bezala, bertsolaritzan transmisioa da. Bale, bertsolaritzan transmisioa ematen da, bertsolaritzan ekosistema oson, alegia gizarten, izan familien, komunikabideetan, sare sozialetan, hezkuntza arautun, kuadrilan, elkartetan eta bar. Baina ni zentratuko naiz gehien bat, eremu ez formalian, alegia bertso eskoletan, aisialdian, eta baita ere gaztek behaiek kantatzeuen plazatan, alegia behaien plazako esperientzitan. Berez ikerketa honen iturriko dira, Bernat Etxepare Lizeoa bakizu dela iparraldeko euskerazko lizeo bakarra, alegia 15-18 urte bitarten euskera murgiltze eredun ikasteuen danak antxe daude, eta handago edade hortako bertso eskola bakarra. Bertso eskola hortako gaztek dian ere protagonistak, ikerketakidek, eta bar. Eta dia hizkuntza eta bertso ibilbide ezberdinetako, alegia batzuk 10 hizkuntza edo lehen hizkuntza euskera due, batzuk frantsesa, batzuk bertsotan hasi zian 9 urtekin, da beste batzuk, oraintxe hasi berri. Eta hoxe, gehien bat elkarrizketetan oinarritu naiz eta behien diskurson analizitan, baina baita ere behaketetan, behien bertso udaleku, bertso topaketa, saiotan, azterketa bibliografikoa, dokumentazioa, bla bla bla. Ametxek esatezun bezala, baina nien ezpein eiz hemen neuk sortu gutxianari, kulpak erdigana. Testu ingurui buruz, bertsolaritza iparraldean, histori bertsio poliziala da, transmisioan eten bat egon zala ez da, bazkenen Salvador eta Matxinez geroztik, ez dala egon bertsolari, nolabait esateko kanonikoik, ametxeta sustrai azaldu zian artean, naiz eta tarten, egon dan nolabaiteko transmisioa, baina ofizialki eten bat daola esaten da, eta egon da neurri baten, baina bertsozale elkartia sortzen da, bertsolarien lagunak elkartia sortzen da 80. hamarkada hasieran, eta 80. hamarkada bukaeran sortzia lehenengo bertso eskolak, edo behintzat sistematikoki funtzionatuko duen lehenengo bertso eskolak. Eta hortik, iparraldeko bertsolaritzan booma deitu zaiona, boom, ez dakit nola jarri hitz horri diminutiboa, bere eskalan imaginatu behar da, baina badaka nolabait esateko iparraldeko kultur sisteman aldaketa dakar horrek. Bertso saio gehiago itea, bertsolari gehiago dia, eta batez bertsozale gehiago dia. Eta iparraldeko kultur estenan, bertsolaritza izatetik zerbait oso marginala, bastante zentrora pasatzea, pasatzen da. Bale, gaurrengo egoera orduan, 30 bat bertso eskola dazkau eta 200 bat ikasle. Zenbaki absolutotan, hemendi behiratuta oso gutxi da, baino jakinda zenbat ze ikasle gutxi dauden murgiltze ereduan iparralden, kontutan hartu behar da, ikastolen saren ikasten duen ikaslen 6,5 bertso eskolan baten dabilela. Eta hori, bada zehoze. Listo, izan, esatiko nukan gozaik politxena baina arte. Hau da, ja, dramoia.
Iparraldeko euskeran egoera, gaur egun, junguna ez gauza positibok eta negatibok tartekatzen, neharrik ez da dinon. 10 zazpik ez du euskera ulertzen, baino gero eta elebidun gehiago daude gazten artean. Gaur egun 16-24 urte bitartekotan, venga, 20% joko dugu. 20%ak euskaraz daki. Horren alde txarra, gaitasuna berezkoa, euskaraz jakin gehiago dakile, baino gaitasuna relatiboa, alegia euskaraz o frantsesez moldatzen dian hobeto, berak joa. Gero eta gehiago dia dakilenak, baino hoien arten, gero eta gehiago dia baita ere frantsesez hobeto moldatzen dianak euskaraz baino. Euskaraz 10-tik bat bakarrik moldatzea frantsesez baino hobeto. Bale. Eta lagun arteko erabilerai behiratze balin baio, hori da nahi interesatzen daiten esparrua, 14% bakarrik, elebidunen 14% bakarrik aitortzeu, alegia, izangoa gutxixo, lagun arten gehien bat euskeraz hitz egiten duela. Orduan, 17%, hogeiak, hitz egite baldin badaki hitz egiten, eta hoien arten 14% bakarrik hitz egiten baldin badu gehien bat euskeraz, imaginatu zein dan, iparraldeko tabernetako panorama. Bai, taberna gutxi dira, baino badaude. Orduan, hau da pixkat nire gazten kontestua, eguneroko bizitzan euskara dakan lekua. Bale, arrue txostenak, topagunea behak indako ikerketek, urtsintxa eskolak indakok, esate duena da, eskola oso importantia da, murgiltzere da. Oso importantia da, baina adin batetik aurrea, aisialdi eremuak bere biziko eragina daka, gazten hizkuntza erabileran. Bale. Iparraldeko panorama da, euskal pelota eta euskal dantza ere askotan frantsesez dala, tabernetan, esan bezala frantsesez gehien bat, geto txikiak kenduta. Orduan, gazte hauek 18 urte betetakon juteianen pauea ikastea edo, ikasketa profesionalekin segitzea balin baue Baionan, edo lan mundun murgiltzen balin badia, zerk inaziko diez, zerk eutxiko die euskerara, ez? Zerk eutxiko ditu. Ez balin bada lagun arte bat, ez gara triste jarriko, kantua da, ulertze dula, ia ulertze dute den benetan gazte elebidun hauentzako zer dan hizkuntza autu bat, ez? Esate du, eskin ezagutza badauke, baina ez du erabiltzen, bale, baina norbere bizitzan ze implikazio dauzka hizkuntza autu bat itiak, eta gehiago olako kontestu baten, ez? Jakinda, jarrarua zehala ikastolan ikasteatik, ze rarua zea. Gaina euskerazko mundu baten bizi nahi balin baduzu, euskaraz bizi nahi balin baduzu, oso esparru sozial txikitara mugatu behar duzu, eta horiek ez badia zuretzako aberasgarrik, zen behar duzu, sakrifizio bat, ez? Betiko temak, enaiz Fernando negik esplikatzen hasiko, baina hori dala pixkat kontestua. Bale, toain dator txapa gorrena, baina hau gero den aldapa bera da. A ber. Pixkat behira da, makrotik mikrora, ez? Goizenen naizean, baina txibatu die, Igor Elortzak kuestionatzezula ia ez diasporako euskaldunok komunidade izan behar gendun edo ez. Iruditzen zait, galdera hori interesantia dela, eta badauzkala hortik, nunditira, harik badauzkala. Horretarako, hirugarren puntu, no? Kontua da nik ez diotela behiratu nahi makro ikuspegiai bezik eta txikitik hasi. Goazen ikustea jarduera komunidadeetan, adibez bertso eskola baten, jarduera komunidade diteiot, ez dio ni deitzen, baina jarduera baten ingurun sortutako bizi esperientzi bat, talde bat, bizipen batzuk, ezta? Horri behiratu nahi jot. Eta horren baitan, transmisioei, hizkuntza transmisioa, bertsolaritzan transmisioa, hemen, lehenengo puntun, dikotomia bat, berez igual ez da erabateko reala, igual karikatura da, baina interesantia iruditzait, transmisioa beti ulertzen deula goitik berako zerbait bezala, ez? Goiko belaunaldiek, erakusten die beko belaunaldiek, irakasleak transmititzen dizkie ezagutzak ikaslei, eta bar. Eta gero eta garbigo da, Paula Casaresek ere esplikatu duen bezala hizkuntzan sozializazioen paradigmakin, transmisioa ez dela soilik goiti berakoa, badoela beste zentzu batzuk, bai beti gorakok eta bai horizontalake. Eta nahi interesatzen zaitena kasu honetan horizontala da, kideen artekoa. Kideen arteko transmisioa, bai bertsolaritzana, bai hizkuntzana eta bai beste gauza askona. Bale, bigarrena. Identitate zurruna edo identitate performatiboa. Alegia, trikitixa edo tiparti. Ez? Identitate zurrun existentzial hori zer dia gazte hauek? Euskaldunak dira, euskaldun eta frantsesak dira, popurri bada, konglomeratu bada. Eta iten beste interesatzen definitzia zer dian, baizik eta ikustia nola eraikitzen duen behaien identitatea egunerokotasunen, eta nola olako jarduera batek, adibidez, bertso eskolak edo bertsolaritzak, eragina daka nahien identitateen.
Eta honekin paralelon dijoa iztunana, ez? Iztunan kontzeptu zurruna, zertzea euskaldun oso aktibo, proaktibo, etiketa horiek erabiltzen ditugun horiek, interesgarrik dira momentu baten argazki bat ateatzeko, baina nahi interesatzen zaitena da ikustia, iztun mota batetik beste mota batea pasatzeako bideoi nola gertatzen den. Alegia, gazte hauetako batek erantzungo badu soziolinguistikako inkestan, orain 5 urte erantzun bazun, lagun arten frantsesez hitz egitezula gehien bat, eta handi 5 urte erantzun baldin badu, euskaraz hitz egiten dula gehien bat, ze pasadan bere bizitan, bere emoziotan, bere harremanetan, ze zentzu eman dion aldaketa horri, batetik bestea pasatzeko. Bai, orduan, hizkuntza ibilbideak interesatzen dizkit. Komunitatea, jarduera komunitatea, debatei aurrerako, eta jarduera komunitate konzeptua berez antropologian erabiltzen dana, interesantia iruditzen zait, hemen aplikatzea arrazoi batengatik nagusiki, eta da. Permititzaigu jarduera baten ingurun gertatzen dian bizi esperientzia horiek aztertziak, permititzaigu nolabaite hizkuntza elementuk eta bestelako elementuk elkarre eraginen ulertzia eta analizatzia. Alegia ez bakarrik hizkuntza portaera, baizik eta hizkuntza portaera hori jarduera baten ingurun, harreman batzutan. Alegia, gazte horiek aidia behaien identitatea sorkuntzan edo eraikuntzan pertinentek edo importantek edo esanguratsuk dian bizipen batzuk eukitzen talde hortan, eta hizkuntza baten aidia. Eta horrek elkarrera egina dauka ulertzea esplikatzetena. Gehiago esplikatuko gero, baina vale, hau izan pastela, baina polilla. Bueno, bertso eskola. Zutako asko bertso eskolan ibilitako zeate, orduan ez esan hau gezurra danik, ze politxago jartzen nijoa, dana baino. Bertso eskolan egiten dian ariketak, gehien bat dira, rima metrika lantzeko ariketak, teknika poetiko erretorikoa lantzekoak, politxagatzea. Beste sortutako bertso ekoizpenan analisia, norbere bertso ekoizpenan analisia, komunikazioa, alegia feedbacka ematea eta jasotzea, eta bertso munduko prensa arrosan errepaso sistematikoa. Eta orduan esango jazue, galdetzeten nian, eta honek badauka eraginik norbere hizkuntza erabileran, eta esango jazue, trampa da, bai, bi trampa daude. Lehenengoa, bertsolaritza euskeraz da, ez da bertsolaritzaik frantsesez edo espainolez gure esparru geografiko behintzat, orduan lehenengo trampa, eta bigarrena, bertsolaritzak bere izaeragatik, bere aktibitate horrek daukan izaeragatik hizkuntza manejatzea izan da bertsolaritzan funtsa, bazkenen gure idea bat zazpiseien o 18 jarri beharrak, behartzen gaitu, sintaxia moldatzea, morfologia ariketa egitea, lexikoa hitz bat edo beste aukeratzea, semantika, pragmatika, bla, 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 adierazkortasuna, erraztasuna, hoi dana. Orduan, badakigu ezagutzak eragina dakala erabileran, listo, bukatu da tesia. Izango du hortik ere, baina ez zaitu interesatzen. Gaur ekartzean joana da gehiago, hizkuntza erabiltzeak beak, lagun arten erabiltzeak beak eukidezaken eragina norbere hizkuntza portaeran eta identitatean sorreran. Batez ere jakin da euskeran berezko erabilgune badala, hori bantxe esplikatuko eta baita ere aisialdian dela. Zer esan nahi euskeran berezko erabilguneakin? Bueno, emango jotitza elkarrizketatutako bati, eta gero puntualizazioa. Ni galdetzen jot. Arauak aldatzen dira nunbait bertso eskolan? Alegia hizkuntza portaera arauak. Eta esaten du, bai. Nik orain aspaldi ez duala egiten esaldi oso bat frantsesez, lagunekin ere ez, salbu ez bada ere mu bat, nun frantsesa hitz egin behar dudan bortxaz. Bai, eta bertso, ez dut uste bertso eskolan, ez, tanik, bitxiein entzuen ez, bai, biziki. Alegia, naiz da haien eguneroko bizitzan beste esparru batzutan, joera gehioki, esaldi bat, bi frantsesez sartzeko bertso eskolan, belarrira miningo liekela. Eta hauzeatik da interesantia, besteak beste, oso gune gutxi daudelako lakuak behaien bizitzatan. Imaginatu, gazte hauek lizeon daude, erabakitze batek bajua joteula bestiak gitarra eta bestiak bateria, eta punk talde bat ineko dela, o jazz talde bat, markatu. Eta erabakitze beholako talde bat itia, eta azteia ensaiatzen, eta bai euskaran berezko erabilgune bat izan liteke, behaien artean euskara zituen. Baina azten dia, kultura eszena muitzen lehenengo kontzertuk ematen.
Segurasko antolatzaileen batekin frantsesez hitz egin beharko ge, segurasko kontzertuan lehenagoko eta ondorengo eztabaida asko frantsesez izango ja. Eta kasualidadez bajista joten balin bada pauea ikastea eta beste bat hartu behar baue, eta euskaraz ez baldin badaki, akabo euskaran berezko erabilgunea. Fluktuazio horiek danak bertsolaritzan inguruan ez dira ematen, berezko filtroa da, orduan hor dago beste trampa. Baina, bueno, interesantia da, badauko eremu blindatu bat, euskaraz hitz egiteko lagun arten. Oain arte bai, hapa ekipo, Bale, eta orduan, behaketa bat, lehenengo observazioa, hau ez dago frogatuta, baina sinistu inberko jazue, eta da, bertso eskolan da biltzanek, lizeon bertan, joera gehiago dauke beste baino, edo behintzat gehienetako dira, euskaraz hitz egiteko, bai behaien arten eta bai bestekin. Alegia, batzutan frantsesez eta batzutan euskaraz hitz egiteuen horiek, bertso eskolan dabilen bati, hilabeti euskaraz hitz egingo die. Erreferentzi puntu bat dira euskaran erabileran. Eta galdera da, zer da, olua, arrautza, eta orduan, zuzenen galdetzeiot bati, eta esateiot, uste duzu dela bertso eskolan ari zirelako mintzatzen zirela euskaraz, edo euskaraz gehiago mintzatzen zirelako eta galdera eteten dit. Biak, nire ustez. Alde batetik nik uste dut bertsoa euskaraz gehienari girenok sekatu dugula agian inkontzienteki edo eremu bat nun euskaraz mintzatzen aginen. Eta euskaraz mintzatze horrek eragin digula, bertxotan aritze horrek eragin digula euskaraz gehiago mintzatzea. Bai, nahiko argi esplikatzen dut, eta erantzun gehienak oso antzekoa dira. Alegia, alternadore bezala funtzionatzen duela. Badago filtro bat, Gipuzkoa. Badago filtro bat, hasiera baten, bertso eskolara ez dela igual edozein sartuko, edo mantendu mintzat ez dela edozein mantenduko, eki horrezula hizkuntzakin algo lotura afektibo bat edo, baino, behin energia pixka sartuta, bertso eskolak beak bateria kargatzen dula, ez? Motivazioa izan araz hortan edo. Bueno. Bale, eta ben kidetan importantzia, talde badia, talde sentitzea, eta talde sentitze horrek eragina daka hizkuntza portaeran. Eta ni baino beto esate beak. Eta bertso eskola hon bat baldin bauzu, ez dakit nola esplikatu, ez dakit zer den bertso eskola hon bat. Begiro hon bat baldin bauzu bertso eskolan, bortxaz hori ateratzen da kanpora eta islatzen duzu besteengan, eta nik uste dut ez dela aski zuk zure buruari erratea euskaraz mintzatuko naiz. Nik uste dut adibidez, bakit ez duela aski indar errateko nire buruari, boare, hemendik aitzina euskaraz mintzatuko naiz. Behar dut senditu nire lagunak hor ditu dela, eta guk ere alainen dugu, edo hor gira, edo, eta orduan bai, taldean ez, nik badakit, nik bakarrik ez dakit ukanen nuken indarrik egiteko. Ez dakit bertso eskolan ez banintz, ze izan nintzen. Bai, katramilatuta, baino argi. Orduan, hau da pixkat, oain artekoa da, hizkuntza erabilera nola eragiten du, hizkuntza portaretan nola eragiten du, oain arte hizkuntza zeiga, ez? Baina lehen esaten nuna, jardura komunidade baten, hizkuntzaz aparte, beste elementu batzu daude jokon, eta elkar eraginen daude. Eta bain nijoa, ateatzea, niretzako polemikoa dan gai bat, eta da, bertso eskolan, pentsera kritikoa lantzen da. Bertso eskolakok oso listo geha. Hoi da, fondon da honi da. Alegia, ofiziotan aktualidadeko gai baten inguruan, deszentralizazio desberdinak ematen dira. Bat, nahi gai bat jarri die, bi, personaje bat naiz. Orduan, ez da nik pentsatzetena. Nik pentsatzetenan filtrotik pentsatu behar dut, personaje horrek zesango luken egoera hortan, da gaina beste personaje batekin konfrontatuta, ez? Txinpia da, baina hola interesanteko emateu. Ta kontua da, hor, gogoeta batzuk sortzen diala nahi, ez? Eta askotan pentsatzen dela, nik hau esan nahi enun esan nahi, ez da daude, hau esan zenezaken, bestia esan zenezaken, eta hor sortzen da giro berezi bat. Bai, bertso eskolan barrun, eta bai, bertso eskolatik kanpoa. Eta bueno, nik esan da gaizki dago, baina beak esan dago eto. Ez, gero, hori, lagunak giroa eta baita ere refleksio puntu bat. Osea, bertso eskolan beti, bertso eskolak ekartzen dizu refleksio bat. Igual beste gauzak ez dizutenak ekarriko, ez dakit. Hainbeste jartzen zaren beste pertsonen tokietan, bazkenean, bueno, niri behintzat pentsarazten nau. Hau da, mezu politikoki korrektua. Eta mezu politikoki inkorrektua asko zobia da. Eta da, eztabaida bat edukitzea bertsoetan dabilen batekin, eta eztabaida bat edukitzea ez dabilen batekin, ez da berdina. Eta daukat bersio soft eta bersio hardcoreotan, baina behin da berriz aterata. Bale, kontrastatuta, ez da bertso eskolen berezko elementua bakarrik, talde gehiotan gertatzen dela jakindet eta poste naiz. Baina egia da, honek, oain humorez tratatzen dut, baina ematen diola taldiai bere buruei buruzko irudi positibo bat. Ez? Guk,
reflexionatu iten dugu. Eta hemen dauden bertso eskoletako danok sentitu dugu noiz bai, noiz da bain ez deun aitortuko. Orduan, zentzu hortan, egila izan ebez izan eta kontrastia egitazko izan ebez izan, ematen diena da gazte hau sensazioa bertso eskolan egotia guaia dela. Eta behaien taldean irudi positibo bat bueltatzen die. Eta taldean irudi positibo horrek, gogoa emateu talde horrekin identifikatuta sentitzeko, eta taldeanak dian ezaugarri horiek zure iteko baitare. Eta hau dana nola euskeraz gertatzen den besteak beste, elkarrera ginen daude. Talde honen ezaugarrik dira, bat, euskeraz hitzeitia, bi, pentsaera kritikoa, eta gehiago ere bai, baina hori dia nolabait, niretzako txokantena hauxe da. Orduan, zentzu hortan, talde honen ingurun, jarduera honen ingurun ematen dian gauzek, indartzen du, bai euskeran erabilera eta bai pentsaera kritikoa. Eta pentsaera kritikoak euskeran erabilera indartuko eta kontrakoa. Bueno, gero borroka dialektiko bat eukin egalin bazue, eukiko dugu, Hau da nere bersio fuertia, baina, ez da behiatzeko dago. Eta hau dana, identitate eraikuntza batetik, alegia. Behin da berriz etortzen den esaldi bat da, bertso eskolan ni naiz, ez? Ez dakit bertso eskolan gabiltzan danokean frustratu batzuk gure bizizan da bertso eskolan atatzen den gure peluka gorria eta gu sentitzen gan, edo benetan dan zerbait gure identitate eraikuntzan esanguratsua dan esperientzi bat, ez? Bueno, irakurriko izuet, denboraz, hortxe. Bale, ez dizuet irakurriko. Bale. Bueno, holako kasko dauzkau, ez? Bertsolaritzari esker ez dakit nik uste dut, bertso eskolak adibidez, bertso eskolarresak ukanduen ezindarra, edo ongi sentiarazin hau, edo orduan ongi sentiarazte hortan, ni naizena edo bertso eskola, zinez bertso eskolan girelarik edo bertso udalekutan, edo bertsoari lotua den gauzetan, ni naiz. Ez dakit nola esplikatu. Ni naiz, hoxe da. Eta bain lotxa mateit, baina daukat pasarte bat, Maialen Lujamiona inglesez, eta ez dut euskeratu, ze euskarazko bersioa ez dut bilatu, eta ez dut pentsatzen nik erabakitzea Maialenek ze esan. Baina sinistu berri dazue, entrevista baten, Maialenek esaten dula berdin-berdina. Orduan ez paseate fiatzen nire entrevistatutaz, Maialenek igual esatula. Orduan, eta bain dator gogoetan partia. Eta hau da, gustatuko litzeakena berez zuekin konpartitzea, eta zuen iritzik jasotziale bai, oain edo tabernan. Asuntoa da, gure helburua alima da, gaztek tabernan euskera zitia, eta bestera batea formulatuta Paula Casaresen hitzetan, aurrek edo gaztek, beren adinkideekin komunikazio egora ez instituzionalizatutan euskaraz aritzea. Alegia, hor dauzkau, harreman instituzionalizatutan euskeraz, eskolan, eta nahi deu, tabernan, euskera zitia. Tarte hortan, badakigu, harreman erdi instituzionalizatutan euskeraz itia, badala, zubilan bat, ez? Aixialdia, eta bar. Bale. Nik zehose aportatu nahiko banuke hemen, saiatuko nitzak egiten, hemendik. Alegia, aixialdi hortatik tabernarako biden, aixialdiko eremu horrek eukitzia norbeantza zentzua, norbere identia den, alegia. Antxon lukun libertimentutik, plazerretik eta norbere gozamenetik, eta horrek gure buruaz proiektatzegun irudi positibotik, edo eneko barberenean hitzetan, baina patatetako urdaiazpikoa, zebeak azurmendea ipatzeko baino nik, nire hitzaldia jazteko. Eta horren infrentzua edo txamponan beste aldia, talde izaera. Azkenen, aixialdiko ere mutan, ez dala nahikoa, bai nire alabak, saskibalo egin dabil euskeraz. Edo, ez dakitze aktibidade euskeraz iteue. Bai, euskera izitia ondo dago, bada pauso bat, baina hor talde izaera sortzen balin bada eta bizipen horiek esanguratsua balin badia norbeantzako, are hobeto. Orduan, jakin da azkeneko hitzaldia dela, ez pentsa hau ondorio zurrun badanik, edo ekarpen potentia danik, baina behintzat galdera honi gaurko jardunalditako galdera izotze erantzutekotan hemendik, zein da eragile euskaltzen hon egitekoa, eharra galdera, nik aportatuko nukena da, kultur komunitateen baitako gune hoitan kidetza sustatzia, zentzua izateko horrek norbean bizitzan, norbean emoziotan, norbean sentipenetan, eta hortarako importantea dela talde egitako harremanak lantzia. Eta bile. Eskerrik asko miren. Eta izue, zar esan, espero du gaur hemen entzundakoak eta baliarra izatia denondako bai,